Gaur, klima aldaketaren aurkako nazioarteko egunean, EH Bilduk salatu nahi du Euskal Autonomia Erkidegoan atzera goazela gure ingurumenaren defentsan. Ez gaude geldirik, atzera egiten ari gara. Eta horrek arduradun batzuk ditu, Eusko Jaurlaritzan arlo hori kudeatzen duten pertsonak. 2022ko datuak etsigarriak dira. Energia fosilaren 5 puntu igo da. Energia berriztagarrien erabileran 2 puntu egin dugu atzera, edo CO2ko isuriak etengabe hasten ari dira. Hau da, atzera goaz, eta honek ezin du horrela jarraitu. Egindako aurrerapenak eta energia berriztagarrien kuota handitzeko, politika ausartagoak eta eraginkorrak eskatzeko eguna izan beharko litzateke gaurkoa. Aldiz, gure herrian alde honetan EAen atzera egiten ari garela salatzera behartuta gaude. Energia transizioa dagokionez ere, Urkulluren Eusko Jaurlaritza berandu eta gaizki iristen da aurrean ditugun erronketara. Aldaketa klimatikoan aurkako borrokan Urkulluren gobernua atzera egiten ari da. Transizio energetikoaz haratago gobernatzeko modu izatzen ari da. Ez da gai ditugun erronkei aurrea hartzeko eta herritarrek salatzen dituzten konponbideak bilatzeko. Gobernua akitua eta ideiari gabekoa da. Gaur egun, ezin dugu esan EAJaren eta PSren gobernu hau bizikleta estatikoa denik, karramarroaren gobernua delako, aurrera egin beharrean atzera egiten duena. Zentzu horretan, Gasteizen bizi dugun egoera ez da oso desberdina. Aldaketa klimatikoaren aurkako borrokan buru izatetik, atzean geratzea igaro da Gasteiz. Horregatik, berriro ere, merezi duen lekuan kokatzeko klima aldeko itun sozial bat bultzatzeko beharra azpimarratzen dugu. Hurrengo urteetako hiriaren bide horria izango dena eta jende guztiak inplikatu dituena herritarren deskarbonizazioa prozesuan.